elektrotxaranga da gure arteko dagoen zeozer bat gure baita definitzen duena. Gu definitzeko elektrotxarangan parte definitzen da. Batzuek zeukaten lokal bat euren lagunekin eta apuntatu ziren EITB-ko programa batera deitzen zena Lokaleroak. Eta pentsatu behar zituzten gauzak egiteko programa horretan. Esan zuten, egiten badugu elektrotxaranga bat eta horrelako zeozer musika pixa jotzia eta hori, eta azkenian programa hori grabauta gero, esan genuen, eta serio hartzen badugu hau. Kalekandoiko bozgora joan, abestea doa zugatik. Aldearen filosofia ondo pasatzea. Horrela. Ondo pasatzea eta ondo pasaraztea. Azkenean gu transmititu nahi duguna eta uste dut batzuetan sartuta gaudenean gure paperean eta transmititzen dugula. Rollo ona, giro ona sortzea, jendea dantzatzea, oihukatzea abestea. Lortzen dugunean publikoarekin konektatzea edo horrela esateako. Bai. Ondo pasatzea eurek ere, dana super ondo. Egongo da beste bigarren elektrotxaranga topaketa bat, ikusiko duzuen nun. Eta ikustear dago, baina egongo da eta uste dut pozgarria dela guztiok elkarrekin egotea. Momentuz dauzkagu 10 kontzertu. 10 bat kontzertu bai. 10 bat kontzertu. Joko du Plentzian, aste honetan egongo gara Donosti aldean. Egon gara Deban lehenengo kontzertua. Ginen Deba larun batean. Hori da Euskal Herritik mugitzea, pizkatxo bat,